Esan zure izena eta bizena. Ariadna Elizabeth. Ariadna Elizabeth. Osongi. Zenbat urte dituzu? 8. 8. Maravilla, 8. Zure izena eta abizena? Ian Gómez Madaliaga. Osongi. Ian Gómez Madariaga. Amak edo aitak esaten dutenean, Ariadna! Eskua garbitu aldituzu? Zuk igual esan duzu bai, eta etzen ditun garbitu. Ez. Ez. Igual agian, egun batean igual astu zaizu. Ba, egun batean. Egun batean, oso ongi, ez da ezer pasatzen. Bat. Aserratzen altzara nahiakin? Pizkat. Pixka. Zergatik aserratzen zara nahiakin, ba? Hartu du nire janaria eta jandu dena. Hau, itxeibin bardu nizura nahiakin. Do you like the soap Ez. and the istoskis? Yes. Oh, the istoskis is And pizza. pizza. Ze goxua, ze pizza da gehiena gustatzen zaizu? Peperonirekin. Eta izoskia ze saporea. Txokolatea eta txispitaz. Haizu Ian, eta tableta erabiltzen alduzu. Ohera joaten zarenean, gordeta, gurasoek eta ez ikusteko. Ai. Eskolan irakaslei den ulertzen diozu? Pizkat. Pixkat, bai. Zer da zailena? Historia, matematika, ingelesa, pixkat ulertzeko horrela. Euskeraz. Euskaraz. Baina euskaraz oso ongi hitz egiten duzu. Oso ongi. Bai, oso ondo hitz egiten dut, baina ez dut ulertzen pizkat euskeraz. Bazkaldu edo afaldu aurretik, Ian, jan aldituzu goxokiak ezer esan gabe? Bai. Oso ongi. Gurasoak etzakiten ez da? Ez. Oso ongi. Hau da sekreto gubion artean. Gustatzen zaizu musika? Pizkat. Pixkat. Eta dantzatzea gustatzen zaizu? Bai. Bai. Hori bai. Hori bai, oso ongi. Ze musika mota gustatzen zaizu dantzatzea? Reggaeton, txinber... Zer? Bizitza zukutu. Bihurria zara? Pizka bat. Pixka bat. Eta inoiz joan zara portal batera eta timbrea jo duzu eta gero korrika eskapatu. Bai. Egin duzu inoiz? Bai. Nire amonari. Amonari! Ze tokando dut timbrea eta gero korrika eta ez. Oso ongi. Eta amona etzan enteratu. Ez. Ez diogu ezer esango amonari, cuidao, por seaka. Begira, zer dudan, begira Ariana, zer dudan, ze kanta polita entzun eta dantzatu dugun. Domina, Ian, zuretzat, da domina.